konturatu ginen, trintxerpen zela euskara gutxin hitz egiten zen lekua. Eta gero taldeko lanan egin genuenean, konturatu ginen gehiago kontsumitzen genuela gaztelanian. Proposamen batzuk eman genituen, zeren gu txikitatik erderaz hitz egin digute, gurasoek eta familiek, eta ez gaude ohituta euskaraz hitz egitea. Guk hitz egin duguna da euskararen erabilerantzat daudela faktore ezberdinak, adibidez etxean hitz egitea euskeraz edo kalean, eta ohitura horiek sustatzea eta imaginatu etxean euskara hitz egiten ez du normalan, kalera eramaten saiatzea. Oso ondo egon da zen azken batean igual, antxon zenbat euskara hitz egiten dugu jakitea, eta igual zer egin dezakegu euskara gehiago hitz egitea. Orduan proposamen batzuk atera ziren. Eta, adibidez, ateratu zen euskaltegiak doainik izatea. Gero ere, telesaiak euskaraz egitea, adibidez, igual ere sare sozialak gehiago euskaraz egitea, TikTok, Instagram, programa batzuk euskaraz izatea. Adibidez, orain influencer asko euskaraz hitz egiten dute, baina igual gehiago egongo beharko. Eta podcast egin eta hori. Bai, podcastak, irratikoak, baina igual gazteentzako zeren, daude, baina umeentzako soilik. Uste du, tabernetan eta hola ez dela euskara asko erabiltzen, ez dakitelako zen langile edo bezerek euskara erabiltzen duten ala ez, eta horregatik proposatu duguna da menua euskaraz jartzea, edo langileak txapak erabiltzea adierazteko dakitela euskara erabiltzen, edo uratzen dutela euskara orokorrean, eta beste batzuk dira ez dela telebistan telesailik edo filmik zerrez euskaraz. Kontzertuak egitea horrela gehiago kontsumituko genuke euskara. Gero ere entrenamenduetan ere euskaraz hitz egitea. Gaurko saioa ikastetxeko gazteekin oso aberasgarria izan da. Nahiko proposamena luzatu dituzte eta guk etxeko lan batzuk hartu ditugu. Gauza batzuk abian daude eta beste batzuk egiteko ditugu oraindik. Oso deigarria egin zait bi gauza konkreto, horietako bat da merkataritzan nola sumatzen dute zeberreuzkoa den baita ere zerbitzu hori euskaraz izatea edo jatetxe batean kartak euskaraz egotea. Eta gero beste alde batetik oso interesante iruditu zait eskaera konkretu bat dela ikus-entzunezko edukiak euskaraz sortzeko tailerrak edo eta formakuntza. Udalak hartuta dauka konpromiso bat aspaldi denikan, haurren eta gazteen proposamen horiek entzun eta landuko ditula, elkarrekin ere gaiak landuko ditula, orduan euskaran erabilera sustatzeko egindako proposamen horiek zeintzuk dian egingarriak aztertu beharko genuke, horietako zeintzuk elkarrekin landu ditzakegun eta mahai gainean jarri ditugu horretarako kanalak eta espazioak ere, eta horiek baliatu alda neurrin egindako proposamenak igurtzeko. Bai, noski, beti da interesgarria behintzat adin bateko jende honekin egotea, beste ikuspegi batzuk ere plazaratzen direlako. Eta proposamenak jaso ditugu, gero begiratu behar ditugu ia egingarriak diren, ahalegina behintzat egingo ditugu, hala izan dadin, baina beti da interesgarria, pozgarria eta lanketarako bidea.